Jonkoldo Bikandi jurretarrak irabazi du behi zezen eta ganadutegi onenaren saria urriko lehen asteleneko Pirenaika arrasako 35. lehiaketan. Guztira, 19 ganadutegik hartu dute parte. 114 abelburu, leian 10 arrak eta 104 emeak. Beste alde batetik, Idiazabalgo Urbizu Berri abeltzainak intseminazio artifizialeko produkturik onenaren saria irabazi du eta Orozkoko Leire Amundarainek argazte onenaren saria eta M onenaren kategorian bigarren saria lortu ditu. Gogoratu, lehiaketa hau azkenengoz 2019 urtean burutu zela. Bertan, abeltzain berrien presentzia nabarmendu dute eta ganadutegi guztietatik 7 bizkaikoak izan dira, 6 nafarrak eta beste 6 gipuzkoakoak. Aurten gainera, Antonio Agirrebarrena eta Maria Jose Sarasti eta Juan Maiora omendu dituzte. Abeltzainek nabarmendu dutenez, Ukrainako gerrak eragin zuzena izan du ganadutegietan eta une gogorra da abeltzainentzako negozioaren egoera kritikoa dela nabarmendu dute. Esan bezala, ganadutegi behi eta harrik onenaren saria, Jonkoldo Bikandirentzako. Bueno, ez dau sekretorik. Sekretorik handiena da lan asko egin, eurok eligitzen, urte guztian euro preparatzen, pixka bat urte guztian egon bizara pixkat esango dugu konkursora ekartzen dugu zen ganadoa, pixka preparatzen, zaintzen, azkeneko 3 hilabetetan forraje ona emon, pentsua, eta beti pixka zaindu, pasiau, da bueno, pixkate egia esan, bebai da suerte asko. Ikusten da, belaunaldiak aurrera doazela ez da, hemen semea dokagu, kontatu apurtxu bat zenbat urte dara mazu hemen. Ni txikitatik ekiotaz etxien behizek, aitak, lehenengo aitzitze behi zuiza batzuk ekitzago esan, eta gero aitak aldatu zago esan, ni bizi guztize Pirenaizaz, eiot. 3 urteren ostean, ikusi duzue pandemia eta hori dana zelan eraso dugu, aberra, edibidez kontatu zeu. Bueno, lehenengo pixka bilurroken ginen, egia esan urte betian hobian, ganadoa preparatu eta ondo zaindu ez dugu paseatzen izan, ez dugu pixka ardurarik hartzen izan. Da, bueno, oin hilabete hasi gitzen egin pixka Salamanka eruteko eta urduntasuna hartu dugu ginen, sabien paseatzen ondo. Ona ekarri duzenape gazteak ez dugu zibili larrei, oin ja hartzen dugu zenak urte guztian pixka euren ganean egoten gaena, ja pixka konkursu zabaltzen direnean, joete zara feria batera, beste herri batera, bestera, da pixka tesi egiten dozuz kamioan ibiltzen ikasi, eta beti holan mantzotu egiten dira eurek inbeste ibiltzera, pixka mantzotu egiten dira eta entregatu egiten dira noberana. Gogoak eduki duzue ona etortzeko berriro 3 urteren ostean? Bai, gogoak beti dauz ona etorteko, azkenien honen ondo paseta gu eta premizioak irabazita, ondo.